Argiaren podcastak. Vegetarianoek animaliak entzuten dituzte. Beranduegi. Feministek gizonak entzuten dituzte. Beranduegi. Tertulistoek kurrikuluma hobetzeko entzuten dute. Beranduegi. Jeltzaleek, hauek igual ez. Eta zuk, Ruper, beranduegi entzuten alduzu. Ene begiek ez dute malko isuritzeko gogorik. Bale, Ruper, bale. Beranduegi, autobomborik behar ez duen podcasta. 2 ostiralean behin argia.eusen. Ez aldugu helduak izan nahi? Zeintzuk dira adingabetasunaren abantailak? Kantek galdera hoiek maigaineratu zituen zer da ilustrazioa lan ospetsuan. Beste norbaitek gure ordez pentsatzen badu, eta gure ordez erabakiak hartzen baditu, ez gara gu horretaz arduratu behar. Erosoa izan daiteke, eta erratzen banaiz edo hankasartzen badut, erantzunkizuna ez da nirea. Baina eroriz ikasten da ibiltzen eta Kantek heldutasuna aldarrikatu zuen ilustrazioarekin batera. Baina zer da heldua izatea? Eta zer diote aurrek? Horri buruz? Galdera basatiak, Inigo Martinezen saioa. Gainean ari gara flotazuketan lehen ikusten ditugu koloreak, erekin pentsatzen dugu, bati daude pobreak eta beratxak. Gaur, heldutasuna. Kaixo eta ongi etorri gure podcastera entzule. Gaurko saioan helduen moduan, heldutasunaren inguruan hausnartuko dugu. Edo hala uste dut behintzat, gure gaurko solaskide gonbidatu eta biok heldua garela, baina agian frogatu beharreko zerbait da. Agian definitu beharko genuke aurretik ezer baino lehen zer den heldua izatea. Edo agian aurrek esan beharko digute, ea benetan heldua garen ala ez, agian kontrastea behar da horretarako. Baina galdera komplikatu hauek eta beste batzuk argitzen saiatuko gara gaur, Irene Lafuenterekin, filosofiako irakaslea, Agora filosofiako elkartekidea, Jakin-min elkarteko kidea, eta laguna, kaixo Irene, eta eskerrik asko etortzeagatik. Kaixo Inigo, zuri. Eta gaiatik, gaiari helduz, ez dakite gaur egun entzuten da, jendartearen, gizartearen infantilizazioa, edo hori aipatu hori da behintzat, gure gizartearen kritika gisa. Zuk uste mentalki gero eta adingabeagoak garela? Zer esango zenuke? Bale, egia da igual definitu beharko genukela, ez? Zer da adingabekoa izatea. Baina bai egia da Peter Panen sindromea apur bat daukagula, ez? Eta batzutan nahi dugu dena ja, orain, hemen, nahi dugun moduan, eta kostatzen zaigu onartzea beti ezin dela. Baina, klaro, horrek ere ematen du interesatzen zaiola bebai sistemari, ez? Kontsumo gizarteari, entretenimendu industriari ondo datorkio hori. Orduan, bai... Konsumismotik egiten duzu lotura hori, ez? Infantilizazioa lotuta pizkate iragarkien mundu horrekin edo... Bai, batzutan ematen du hiritarrak baino gehiago garela bezeroak, ez? Eta ematen du gure harremana gero eta merkantilagoak direla, ez? Eta logika horretan sartzen direla. Orduan, harremana hori da, ez? Pizkate kontsumoa eta infantilizazioa edo kontsumoaren gizarteari kritika gisa, ez? Ari hori azpimarratu dezakegu. Bai, hori esango nuke, bai. Gero egia da, beste gauza askotan ikusten dugula, ez? Adibidez, dilema hori, betiko dilema segurtasuna edo askatasuna. Zenbat gauzetan ikusten dugu, aukeratzen dugula segurtasuna, eta pres gaudela askatasuna galtzeko, ziur sentitu alizateko, ez? Eta seguru sentitu alizateko. Eta kasu honetan askatasuna heldutasunarekin lotuko zenuke? Bai, azken finean heldua garenean onartzen dugu bai, ez? Ez jakintasuna eta askatasunaren alde txar hori, ziurtasun gabeziak aurre egiten diogulako horri, ez? Eta hasi gara horrekin, Irene, baina agian heldutasuna pentsatzeko haurtzaroarekin konparatu behar dugu, hau da, bien arteko bereizketa edo muga esarri, osea, ez dakite zein den bien arteko desberdintasunik nabarmenena,
eta bide batez, zer den zuretzako haurtzaroa? Galdera potoloa. Bai. Beti podcast guztietan botatzen duan iaia galdera da, eta orgoaz definizio desberdinak bilduman sartzen. Bueno, ez daki definizio bat eman dezakedan, baina bai bota ditugu ideia batzuk, ez? Haurtzaroa izango zen jakin mina, espontaneitatea bebai, harridura, freskotasuna, zentzu horretan. Baita ere, ezberdina da, nola persebitzen dugun denbora, ez da? Aurrak garenean, denborak dauka ritmo bat, eta tempo bat, eta gero ja, heldutasunean da beste bat. Helduak garenean iragana bat daukagu, horrek daukan guztiarekin, izan daitezke damuak, oroitzapenak, beste leku batetik murgiltzen gara, ez da? Dago aur filosofiaren munduan brasildar bat, Walter Cohen, eta berak esaten du haurtzaroa dela jarrera bat. Eta berak beti balioan jartzen du hori, ez? Esaten du dela kontzientzia estatu bat, eta zaindu beharko genukela ez galtzeko bizitzan zer. Bai, zaila da orduan esatea positibotzat hartuko dugu heldutasuna eta ez haurtzaroa edo alderantziz, ez? Ez dago horrela aukeratu beharrik, eh? Bueno, bai, historian zehar batzutan bai behiratu ditugu umeak oso ikuspegi adultozentriko batetik, ez? Eta ikusten genuen umei falta zaiena helduak izateko. Eta batzutan bai erromantizatzen dugu haurtzaroa, eta orduan ikusten ditugu bakarrik gauza onak, eta igual ez dugu balioan ipintzen heldutasunak ematen diguna. Suposatzen dut, biak direla. Bai. Zirrikitu horretan bien arteko elkarrizketan ari gara, heldutasuna eta haurtzaroa elkarrizketan jartzen, eta horren inguruan burura datorkit El Señor de las Moscas edo Eulien Baska, ez? Eleberri distopiko horretan, ez? Zelan aurtalde bat bakarrik geratzen den irla abandonatu batean, gogoratzearen aria, eta bertan taldeko arauak adosten alegintzen dira, pertsona nagusi guztiak hil ostean, hegazkin istripu baten ondorioz, haien artean esan bezala, aurren artean, arau horiek adosten alegintzen dira, baina elkarbizitza bilakatzen da desastre hutsa. Eta, oso historio gordina da. Baina kuriosa egin zitzaidan, erreskatatzera ailegatzen direnean helduak, orduan aurrek negar egiten dutela, negar egin aldutela, ez? Eta aurretik ez dutela negarrik egin. Eta orduan, ze punturaino, ez? Aurrek helduak behar dituzten aurrak izateko, ez? Bai, ez dena, polita, esanguratzua behintzat, ez? Bai, lehenengo gauza pasatu zaidala burutik esan duzunean, dinot, baina negarre egiten dute, zergatik. Igual nahiago duzutelako lan. Baina bai, egia da, azken finean, harremana dela dialektikoa, eta orduan, aurra izateko, behar duzu heldu bat zure alboan, ez? Euskarri bat, agian da. Hori da. Eta errealitatean gertatzen da, ez, ikusten dugu. Haurtzaro guztiak ez dira berdinak, eta askotan gurasoen papera ez dagoenean, edo helduaren papera ez dagoenean, bai ikusten da, heldutasun horretara ailegatzen direla askoz lehenago bai, ez? Umeek, akordun, bai, bapatean zaurgarri sentitu daitezke, hori adiraz dezakete, eta... Bai, gustatu zait, dena aipatzen zenuena, ez? Aurrentzako, nagusientzako aurrei falta zaiela zehozer, ez? Helduen ikuspegitik. Eta aderantziz galdera pertsona bat ingo izu diren, zu faltan botatzen duzu zure haurtzaroa? Nire haurtzaroa. Falta bota izan dut, bai. Ez dakit bueltatuko nintzateken, pilula bat existituko balitz, ez dakit hartuko nuken bueltatzeko haurtzarora. Baina askotan, eta gauza asko gainera. Egon naiz egoera batzuetan, non, ez dakizu zer erabaki, zer aukera hartu, eta orduan esaten duzu, jope.
hau delegatu halko banu, norbaitek esan albadit zer egin, umea nintzenean bezala, ba egingo nuke, ez? Jarraituko nituzke instrukzioak, manuala. Bai. Eta gero bai, ostras, txikia zarenean, edo gaztea zarenean, aurretik daukazu denbora asko, eta aukera asko. Horrekin bidea ematen dit. Beitu. Nik ikusten ditu danean nerabeak aukeratzen zer ikasiko duten, badakit beraientzat dela drama bat, baina nik dinot, zen bidea. Oraindik. Denboraren presioa edo denboraren bizipena erabat desberdina da hor. Bai. Hala ere, gero urteak bete ala, ez? Suposatzen daia heldu bilakatzen garela, baina ez dakit hori esaten mito bat, ez? Esaten duzu moduan, batzutan nahiago ditugulako instrukzioa jaso, edo, hori ez, heldua izatean norabide baden, ez? Nola ulertu hori gai? Apur bat mitoa bai da, ez? Aurreko egunean, elkartu nintzen ikasle hoi batekin, eta kontatu zidan, 24 urte ditu, eta kontatu zidan lanean hasi dela. Eta esan zean jo Irene, konturatu naiz, batzutan helduek ez dakitela zer egiten ari diren. Eta sorpresa, Bai. Eta zaten nion, egia da, helduok inprobesatzen dugu pilo bat. Eta bai ematen du gazteagoa zarenean, helduek dakitela guztia, eta ziurtasunak daudela hor, baina gero ailegatzen zarenean adin horretara, konturatzen zara, pues ez dela horrela, ez? Bai. Orduan... Segurtasunik gabe hartu behar dira erabaki asko, bermari gabe, horrela da. Eta murgildu behar garela horretan. Bai. Hala ere, haurtzaroko ohiko jolasa izaten da, ez? Nagusiak izatera jolastea, ez? O izaten zen, ez dakit. Egun gaurrek nagusi izan edute, zuk uste jarraitzen dutela horretara jolasten? Egia da nik batzutan nire lagunen seme-alabak ikusten ditut, bai, jolasten zuzera eta ni ama, eta hau izango da aurra, panpinekin, eta suposatzen dut baietz, baina gero, bai daude gauza batzuk, ni behintzat harrituta geratzen naizela, ez? Behitu, orain dela ezakitazte batzuk, edabidetan ikusi nuen, norbaitek, ez dakit gobernuan edo, ez dakit norri izan zen, proposamena egin zuela boskatzeko adina jaisteko. Eta nik uste dut proposamena zela 16 urtetara. Eta orduan irakaslean naizenez, batxiergoko klase batean kontatu nien hau, eta galdetu nien. Zuek zer pentsatzen duzue? Gustatuko litzaizueke? Bai, ez? Eta zen 22 pertsonako talde bat, eta guztiek esan zuten ezetz. Oraindik ez dutela euren burua prest ikusten. Eta, Bai, nola interpretatu hori, ez? Punturaino den erabakiak hartu nahi izatea, alako, politikarekiko edo alderdikiko interesik ez, dakit. Bai, igual ez dute euren burua prest ikusten, baina, nik momentu horretan pentsatzen nuen, nik 16 urterekin irrikitan nengoen, eta bai ikusten nuen nire burua prest. Bai. Ez nengoen prest, baina autopertzepzioa hori zen. Eta hori bai ikusten ditut aldaketa batzuk, ez? Bai, pentsatzeko pizkat nola aldatu diren erabakien inguruko, ez dakit, interpretazioak edo jarrera, baina zu aritu zara urtetan zehare aurrekin, elkarrizketan, esan dugun moduan, aur filosofiako tailerretan, eta zerk animatu zintuen elkarrizketa filosofikoak antolatzera eta gidatzera, Irene? Behitu, nik filosofia ikasi nuen unibertsitatean eta karreran nengoenean begirale moduan lan egiten nuen, ez? Eta udalekuetan, eskolaz kanpoko ekintzetan, asteburuetan bebai urte betetzetan eta olako jardueretan, eta orduan konturatzen nintzen, gainera daukat aizpa bat ni baino gazteagoan dena, eta konturatzen nintzen askotan umeek egiten dituztela galderak oso filosofikoak, noski, eta bai nik gogoratzen dut, ikasten ari nintzenean antzinako filosofia, eta aurre sokratikoak, eskolaz kanpoko ekintzetako ikasle batek galdera aurre sokratikoak egiten, ez? Kosmosaren inguruan, unibertsoaren inguruan, eta orduan, esaten nuen, igual, erreproduzitzen da, historian zehar pentsatu egin dena eta egin ditugun galderak, norberak egiten ditu bebai haurtzaroan. Eta... Garaika.
Bai, hori da. Eta gero galdera politikoagoak egiten dituzte, orduan horrek erakartzen ninduen. Eta orduan aur filosofiaren mugimendua deskubritu nuenean, esan nuen, ostras, nik hau probatu nahi dut. Bai. Eta gogoratzen duzu saiotako momenturen bat bereziki, zakit, polita edo interesgarria? Momentu asko, ez? Daukat anekdota bat oso polita, gogoratzen dut behin, 10 urteko ume batek galdetu zidan, esan zian, igual Sokrates izan zen zure bir aitona, ez? Zuri horren beste gustatzen zaizunez galderak egitea eta besteak pentsaraztea, baina transmisio genetikoa. ADN-ean izango duzu. Baina gauza asko, niri gehiago gustatzen zaidana, da, elkarrizketa batean zaudenean, eta denbora ordua ailegatzen denean, ez? Ja, amaitzeko, eta beraiek jarraitzen dute. Askotan ikusten duzu, nola irtetzen dira gelatik, hori, elkarrekin filosofatzen. Bai, biziri jarraitzen du elkarrizketa. Bai, eta suposatzen dutela, guztioi gustatzen zaigula espazio bat edukitzea elkarrekin pentsatzeko, ez? Eta konpartitzeko pentsatzen duguna, gure galdera, gure eta umei, bai. Gaurkoan, zuk aurrekin giatutako galdera konkretu baten inguruan gaudela, hori esan bezala, zer da heldutasuna, gaiarekin jarraitzeko kanta bat eskatuko dizutiren, pizgarri moduko bat, auziarekin lotzen duzuna bestiren bat, zein izan daiteke? Beitu, burura etorri zait, Pink Floyden Time abestia. Entzun dezagun. Iradokitzen dizu kantak edo nola erabiliko zenuke heldutasunaren inguruan hausnartzeko? Justo abesti honen letra oso argia da, ez? Eta zuzenean hitz egiten du denborari buruz, eriotza aipatzen du bebai. Ez dakit, tailer baten egongo banintz, igual emango nieke letra, ez? Horri batean, eta esango nieke aukeratzeko hitz edo esaldi batzuk, bagor... Lotzeko heldutasunarekin haiek, ez? Hitzaiek. Esaldi batean abestean esaten da kill time, ez? Denbora galtzea edo. Eta bitu hori da niri gustatzen zaidan gauza bat, ez? Askotan ja helduak garenean ez dugu denbora galtzen edo kontzienteak gara edo pentsatzen dugu denbora galtzen ari garela. Eta hori bai da oso esanguratsua, ez? Bai. Aipatutako lehen denboraren kontzientzia hori, ez? Eta denboraren kontzientziatik bizitzea askotan ederrago izan daitekela, ez? Bai, ematen dizu beste lasaitasun bat, bakea, ematen du, ez duzula zertan pentsatu horren beste zer egingo dut nire denborarekin, ez? Bizi izaten duzu oraina beste leku batetik. Eta aurrek
definitzen dute moduren batera heldutasuna, zubiatzen dituzun tailer horietan. Baratzen duzu horrela definizioren bat, ez dakit, bereziki poetikoa edo gustatu zaizuna. Jo, beitu, kuriosoak. Ikusten nuen alde batetik, hau egin dut adin ezberdinekin, ez? Eta, bueno, askotan zentratzen dira aspektu fizikoetan, bizarra, hilerokoa, altuera, muskulatura ateratzen da beti, iruditzen zaie, hori. Mentalki baino gehiago fizikoki gertatzen den zeo zer izango balitz, Bai, eta gero, adibidez, askatasuna, kuriosoa da ikustea, nola aldatzen duten ikuspegia beraiek, ez? Txikioagoak direnek, askatasuna ikusten dute, balio bat bezala. Ezke, heldua zarenean egin dezakezu nahi duzuna. Claro. Eta gidatu dezakezu. Eta zuk erabakitzen duzu zer erosi supermerkatuan, eta zer egingo dugun, eta nora joan oporretan. Baina gero ja, aurten egin dut lehenengo eta bigarren debeatzen, lehenengo debeatzekoek, 12 urterekin edo, ikusten zuten askatasuna txarto. Iruditzen zitzaien. Ezara askea. Beraiekia, esperientzia daukatenez, ikusten dute euren burua, askeagoa, ikusten dute zirela askeagoak lehen. Aurrezkuntzan agian batxierren baino, ez? Hori da. Eta esaten dizute, klaro, heldua zarenean, joan behar zara lanera, bai ala bai. Bete beharrak dauzkazu, zer egin asko, bai. Bai, askatasunen pertzepzioa aldatzen du orduan erabat. Bai. Eta, bueno, gaia pizkate, bai, ez dakit egungo mundura edo soziologiara ekarriz, ez? Ematen du, gertatzen badazio zer, errudunak bilatzen ditugula, ez? Arduradunak, erantzuleak, hasi gara pizkate gizartearen infantilizazioari buruz pentsatzen, eta ez dakit egun denuntzien beldur garela, gero eta gehiago entzuten da, eta norbaitek salatuko gaituela, eta askotan erantzunkizunak ekiditzeko protokoloak zabaltzen dira, ez? Eta gero eta protokolo gehiago daude gure edozin jokabide arautzeko. Ez dakit hori heldu moduan dimititzea ezote den, edo nola ulertu gizartearen protokolizazio orokorra, ez? Jo, bueno, a ber, ezer baino lehen, argi dago protokoloek laguntzen digutela pilo bat, ez? Eta daukagun ezagutza jasotzen dutela eta oso baliogarriak direla. Baina bai egia da, ematen duela, hori, direla, pausuak estandarizatuta hanka esartzeko, ez? Eta arazoetan esartzeko. Eta zentzu horretan, jone, sentsazioa da, galtzen dela bebai malgutasuna. Batez be, agian kontua da nola aplikatu protokoloak, ez? Nola erabili. Baina oso erraz alitzateke kasuistikak ahaztea. Eta kasu bakoitzaren testu ingurua eta ezaugarri espezifikoak galtzea, ez? Gehiegi sartzen bagara horretan. Bai. Hori pentsatzen nuen pizkatoria automatizaten ote dituzten gure erabakiak, eta lehen, aipatzen badu heldutasunea bai, ez? Erabakiak hartu eta bermari gabe, ez? Erabateko bermari gabe, agian horrelako efekto badagoela. Gaur egungo hezkuntzan asko kritikatzen dabe bai protokolizazio hori, baina lagungarri izan daiteke askotan, baina zu planteatzen duzun alde hori ere hor dago, ez? Kasuan kasu aztertu beharrekoa. Bai, gero gainera argi dago protokoloek eramaten gaituela burokratizazio atera, ez? Eta hor beti daude 1000 paper, 1000 eranskin, 1000 txantilloi betetzeko. Eta gero realitatean benetako bizitzan ez dago astirik guztia egiteko euneko eunean beti egin beharko genuken bezala. Orduan protokolek bebai batzutan eramaten gaituzte dilema batera. Osea, astirik ez daukasunean, zer egin? Paperak bete, edo jendearekin egon aurrez aurre harreman horretan. Orduan hor dago bebai, pentsatzeko zerbait, ez, behintzat. Bai. Dilema horretan pertsona laguntza badiru dela urgenteagoa, baina edo importanteagoa. Bai, eta fokoa ezin da desbideratu, ez? Protokoloaren arriskua hori izan daiteke. Sartzen garela protokoloan eta ematen du protokoloa eta pausu guztiak betetzea dela garrantzitsuena eta ahazten zaigula, edo ahaztu zaigula. Claro. Orduan, nik suposatzen dut behintzat hezkuntzan protokoloena da nahiko berria, orduan denborarekin gauza horiek hobetuko ditugula, ezta?
Eta beste ari bat aipatu dugun infantilizazio horren inguruan, ez? Entzuten dena bai, Richardson, soziologak aipatzen du, heldutasuna zerikusia daukala ezagutzaren transmisioarekin, eta kultura gehienetan nagusiek aurrei haien jakinduria eskaintza izaten dela ohikoena, ez? Baina gizarte digitalizatuetan etengabeko berrikuntza dela eta aurreko belaunaldiek ezin dio urrengo belaunaldiari irakatzi, eta orduan gutxietzi egiten da nagusien ezagutza. Ez hori pizkat bere irakurketa. Erdiaroko gremioek adibidez, hori betirako lanbideak, ez? Artisagutza irakasten zutela, eta gaur egun ikasitako hori desfasatua gelditzen dela segituan. Orduan, ez dakit, teknologia berrietan aurrak heldua baino abilagoak baldin badira, horrek irakasle, guraso eta oroar autoritatearen ez dakit, gainbera ekarri du, ez beste esaldi potolo bat entzuten dena gaur egun, ez dakit zer uste duzun diagnostiko hoien inguruan, Irene? Bai egia da oso abilak izan daitezkela gauza automatikoetan, ez? Eta mekanikoetan. Baina nik nire buruari galdetzen diot, bai. Baina espiritu kritikoarekin, badakite, badibidez, teknologiekin, ez? Teknologia berriekin, badakite bereizten zer den ona, zer den erabilgarria, badakite ondo baloratzen hor aurrean daukatena, aukeratzen zer den desiragarria bebai, eta horretarako bai uste dut esperientziak piso handia daukala, ez? Eta balio bat dela, ez dakit bere baitan, baina mintzat baliogarria dela honetarako. Hor lagundu behar ditugu orduan mintzat, ez? Bai, eta orientabideak eman behar dizkiegu, ez? Kritikatzeko bada ere aie, baina mintzat zabaldu aukera hori, ez? Bai, edo mintzat subjetibatzeko egindakoa. Elkarrekin pentsatzeko horri buruz, ez? Eta espazio horiek mintzat sortzea, bai. Eta beste ohiko kritika bat, izaten da egungo aurrek bigunegia direla, ez? Ez dutela esfortzu baloratzen, ez dakite ez dituztela gauzak oroare baloratzen, mimatu egi daudela, kristalesko belaunaldiaren etiketa jarri zaie, zer atorkizu horrekin? Niri etiketa hori ez dakit gustatzen zaidan. Amorru apor bat ematen dit. Ez aizu gustatzen. Zer da kristaleskoa izatea, ez? Auskorra izatea. Eta auskorra izatea zer da? Aulezi bat, nik bai ikusten dut, igual belaunaldi hauek zaurgarritasuna adierazten dutela aurrekoek baino. Baina hori bere baitan zerbait zarra da. Edo izan daiteke sendotasun bat. Baita, eske kritika moduan botatzen din saie hori, ez? Bai, eta edo zein kasutan hola izango balitz, gu helduok izan gara gain bebistu ditugunok, ez? Orduan agian lagundu alko genituzke pausu batzuk ematen edo gauzak beste modu batean. Bai. Bizitzaren etapen inguruan ari gara, bueltaka, eta batzuetan haurtzaroa eta zahartzaroa ere parekatzen dira, ez? Ibili gara heldu aroa eta haurtzaroa bereizte, baina helduaroarekin kontra jartzeko hor, burua zetorkidan Bernardo Atzaga dauzkan ipuin labur eta eder bat, ez? Lau elurrak, deiturikoa, eta bertan biografia bat kontatzen du, elurteen araberako biografia bat, txikitan posez beterik irtetzen da umea elurrarekin joaraztera, gero gazteetan maitale batekin gozo begiratzen du leiotik elurra, heldua denean kotxez doa eta elurraren erruz ez da lanera heltzen, eta orduan haserre dago elurrarekin, eta gero zahartzaroan berriro ere ateratzen da elurrarekin jolastera, irristatu egiten da, eta ospitalean gogoratzen ditu bizendako elurte guzti horiek, ez? Horan ipuin zirkularra, ez? Eta hor, esan bezala, haurtzaroa eta zahartzaroa bateragarria dira, zirkulua hitz egiten da, eta zentzu horretan aurrak izango dira berriro ere pertsona nagusiak, edadetuak. Hombre, lehen esaten ari ginen, ez? Denboraren pertzepzioa, ze garrantzitsua den eta zenbat pisu daukan honetan. Eta bai ikusten dut hor paralelismo bat. Pertsona nagusiek ez daukate horren beste, jubilatuta daudenean
ez daukate printzipioz presarik, igual bai bizitzeko presa, ez? Badaude gauza batzuk bizi nahi dituztenak eta agian ez daukate astirik, galtzeko astirik esan nahi dut, baina bai, oso irudi polita karri duzuna, bai islatzen du oso ondo, ez? Nola, lasaitasun horretan daudela bi muturroietan be bai. Eta gero gainera, pues, bai umek, bai nagusiek behar dute laguntza. Ez? Eta behar gaituzte. Eta dependienteak dira. Eta, zantzu horretan beste pareli. Beitu, bai. Beste paralelismo bat dago bertan, bai. Ez? Eta, bueno, ez dakit, hori zure klasean ipatuko gauza bat komendatu dugu lehen etortzean ariketa bat galdetu zeniela zure ikaslei, ea hartuko luketen pastilla bat helduak izateko, eta, bueno, arreta ditu dite hori ez dakit komentatu aldi guzun. Bai, egin genuen esperimentua, ez? Existituko alitz pilula bat batean helduak izateko, eta 18 urte izateko, 18, 20, 20 piko urte izateko, hartuko zenukete, eta talde batean bai egon ziren hau lehenengo debeatzen, bale? 12 urterekin. Bi ikasleek esan zuten baietz, baina beste guztiek ezetz. Osea, beraiek zentzu horretan, ez, lehen esaten genuen. Igual ikusten dizkiote heldutasunari oso gauza txarrak. Eta gozatu nahi dute orain daukaten horretaz. Orduan, bai, kuriosoa. Pentsatzen harik eta horrekin ere zer izango den biografia bat, ez? Apatean utzune hori zartzen baldin bada. Haurtzarotik salto egin eta zuzenean joan gaztarora edo helduarora. Orduan, bueno, helduko dira, ez? Apurka, baina bere denboran heldu beharrekoak. Eta zuk uste urteekin sartzen goazen enean jakintzoagoak izango garela, Irene, edo? Jakintzoagoak gara, Inigo. Ja. Lehen baino. Hemen galdera bazetik egin bueltan gaudeta, ez dakit ba. Gauza batzuetan igual bai, ez? Beitu, erlatibizatzen dugunean gertatzen zaiguna. Nik uste dut hori jakinduria dela, ez? Eta urruntzen garenean arazoetatik. Igual da jakinduria praktiko bat. Hobeto bizitzeko. Antzinako grekoek esaten zuten hori, ongizate hori edo zoriontasun hori lortzeko, zentzu horretan, nik espero dut jakintzoagoa izatea, adinarekin. Jakintzoagoa izatea, baina ez ustea galderak egiteari, eta jakin mina mantentzea. Eta ondo zaintzea, zaindu behar da. Egia hori, igual jakituria lotu diguzula gutxiago sufritzen jakitearekin, ez? Bai. Jakinduria praktiko hori. Bai. Bueno, horretan saiatuko gara, Irene, eta eskerrik asko gaurkoan gurekin etortzeagatik, benetan. Mi esker, Inigo. Eta, bueno, ekialdeko filosofietan jakiturari buruz ari ginela eta horrekin amaitu dugula, isiltasuna jakituriaren seinalea dela esan ohi da. Eta, bueno, zan bezala, oraingoz isilduko gara, oso gustua berba egin badugu ere, eta hurrengo saioan isiltasunari buruz hitz egingo dugu, Eba Domingorekin, eta hori da gure paradoja, azken saiorako, beraz, laster arte entzule. Argiaren podcastak. Podcast hau libre eta doan zabaldezakegu Argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea babestu nahi baduzu, egin Argiako kide.